berria dauzkagu gurekin, eta bertso eskolen ikasturte hasieraren inguruan hitz egingo dugu datozen minutetan. Kontaidazu, nola prestatzen ari zarete Irunabar eskolaren ikasturte berria? Bueno, iazko ikasleekin eta hartu emanetan gaude iraila hasi eta orain arte, eta haien jarraikortasunarekin batera guk bloga badugu eta gure sare sozialak ere badauzkagu, eta bertan deialdia egin dugu kanpoko ikasle berri horrek edo hasi nahiko balu gurekin izena eman eta gurekin batera bertsotan aritu dadin. Eta zentzu horretan ezakin pandemiak nolabaiteko eragina izan ote duen bertsoen mundu honetan? Nire ustez bertso munduan eta orokorrean munduan esango nuke ez. Hori agian beldur gehiago edo nabaritu daiteke, adibidez ni umeen irakaslea naiz eta nabaritu dudala azken urte honetan gurasoen aldetik edo batez ere ez, umea desapuntatu, ez desapuntatu, klasean neurri guztiak mantentzen diren edo ez, eta horrekin nabaritu dugu, baina nire ustez bertso eskolan eta leku ezberdin guztietan. Zorionez, guk bertso eskola ezberdinak egiten ditugun kokalekuetan eta badire protokoloak eta nolabait edukierari begira eta protokoloiekin batera aritu gara joan den ikasturtean eta aurten ere behintzat ala hasiko dugu. Ikusiko dugu aurrean ze izango den, baina Hori da, moldatzen joan beharko zarete, baina behintzat hasiera honetan zeintzuk dira aurreikusita dauzkazuen neurriak edo protokoloak? Kasu honetan, bi bertso eskola AEK-an egiten dira eta hemen 9 laguneko edukiera daukatekela bakoitzak, orduan 9 laguneko tarte hori dugu. Urriaren lehenarekin batera hasiko gara, beraz, labiak azkeneko berri horien arabera, eraman dituen berrien arabera, oraingo zoala jarraituko dugu eta aurrerantzean edo gauzak aldatuko balira, aldatuko genituzke. Gero baditugu beste bertso eskola batzuk, Hendaiako gaztetxean egiten direnak eta bertan edukiera arazorik eta ez dago oso zabala delako, eta bertan hala aritzen gara. Jaizubiako auzo elkartean ere bateko bigarren bertso eskola bat badugu eta berdintsu, eta Hondarribian egiten dugun Muara elkartean ere bertso tailerra bertan egiten dugu, eta batetik ez gara lagun gehiegi ez dara, baina badaleko sobera guretzako. Eta Txingudi bertso eskolaren barnean, aipatu duzun moduan, talde ezberdinak daude, nolakoa da sailkapen hori edo nola banatzen dituzu? 5 taldetan sailkatzen ditugu, bat izango litzateke bertso tailerra, beste bat izango litzateke umeen bertso eskola, eta gero 3 daude, bat da helduen hasi berri taldea, oinarritzen dugu bertsoa zer den edo pixkat hasiera emateko, gero dago beste talde bat Jaizubian elkartzen den esango veteranoen taldea edo hor bertsotan egiten dela, eta gero dago bigarren talde bat dela, igual lehenengo pausoa ematetik bigarren pauso batera dela batean kantatzen hastera edo hasten diren taldeak. Nolabait kronologikoki edo sailkatu genitzazke aurren bertso eskola batetik eta pixkanaka helduen edo heldu batean hasi berriak diren horien taldera edo pasako lirateke, bertatik batean lantzeko edo 3. talde bat bada, 4. taldea litzateke benetan batean aritzeko inolako arazorik gabe eta aritu daiteken horrentzako, eta jarduteko bertso eskola bada. Eta gero bestalde zerikusirik ez duen tailerra dugu, bertso tailerra dugu, eta hori gehiago proiektuetan eta oinarritzen dugu. Kantaldiak antolatzen, edo bertso paper lehiak eta ezberdinetan parte hartzeko, bertso mendariak ere egiteko ohitura genuen koronavirusaren aurretik, bertso eskola ezberdinetako kideek eta bertan parte hartu zezaten, eta gehiago bertsoaren jirako proiektuetan eta lantzeko. Hori da, ondo azaldu zuen moduan, maila ezberdinak daude, ez dakit hor hastapenetan sartzen diren horientzako, zeintzuk dira oinarrizko ezagutzak edo zein izan behar den bertsolaritzan murgildu aurretik. Adibidez, talde hori nik kudeatzen dut eta lehenengo eta nire ustez eduki behar den gauza bakarra da gogoa, eta gero behin gogoa edukita etortzen gara, ikasten dugu oinarria, bertsoak errima dauzka, bukaeratik hasi behar da, doinua kantatzen ditugu, baina azkenean izaten da asteazken gauetan normalean eta helduen orduan kontuan
kontutan hartu behar da, helduak ere igual egun guztia pasa duela lanean, ezagitzer, eta etortzen dela pixka deskonexio tailer batera bezala, ez bertsoa hartzen dugu jolas moduan eta hori. Eta behin ja oinarrizko maila hori lortuta, ez dakit beti egongo da zerbait hobetzeko edo nola lantzen duzue? Ba, ez zalantzari gabe. Ez beti dago. Bertsolari honenek ere dute zer hobetua. Bai, hori, bueno, lanketa kolektibotik hasi eta gero propiora dijoa. Orduan, horre bereziki egoitz zelaiak kudeatzen duen bateaneko taldeetako batean teknikari begira, bertsoa bera nola osatu, metabertsoa eskotan deitzen dio hark eta hala da. Nolabait hori lantzeko eta ezagutza horiek eta bere ganatzeko bertso eskola bat bada. Eta gero, horiek ere gero praktikan jarri behar dire, hori jarduerako bertso eskoletan eta hobeto, saiatu behintzat saiatu beharko genuke. Beste kontu baden lortzen dugu, baina. Eta talde guzti horiek erakusten dutenez, bertsolaritzak ez du adinik, ez da? Ez, gaina zorionez, gure Txingudiko bertso eskola oso kuriosoa da, ze heldu, gaztetxoenak ezagitzen bat urte ukiko ditu, baina 5-6 urte ez, odo gehixioa kaso, baina ordutik eta gure kide veteranoenak Gurdila da, eta Gurdila 74 eukiko ditu ganez gero edo, eta guk adibidez jaizuian eta elkartu oigarenetan eta Eta adin desoreka handia egon arren bertso eskola berean ere, ezagite, taldea sortzen da, konplizitatea dago eta hortatik ere ondo. Bai, eta oso politia da ikustea, jaizuian, irati bezalako 20 urteko gazte batek nola kanta dezaken Gurdilarekin, 74 urte dauzkan gizon batekin, eta aldi berian 40 urteko, 45 urteko Abelekin, edo beste kide batzuekin, ezta? Bai, oso politia da, bitxia da. Primeran eta izena emateko ez dakit nola egin ohi duzuen edo zeintzuk diren zuekin harremanetan jartzeko bidea? Normalean gure webgunean argitaratzen dugu iraian zehar eta bereziki urria hasiera arte ze bertso eskola dauden, ze bertso eskola horiek zertan oinarritzen diren eta bertso eskola bakoitzaren kudeatzailea edo irakaslea nor den. Horrekin batera irakaslearen telefono zenbakia ere jarri ohi dugu eta sakelekora deitu eta gurekin harremanetan hala jarri ohi dire. Egia da gero gure interneteko sarbidean ere badugula emaila eta emaila beti hor dago, iruna@gmail.com da eta Gmail bidez ere gurekin harremanetan jartzeko ditura izan du jendeak bai. Ados. Eta batez ere pandemiak emanaldietan eragina izango zuela imaginatzen dut ez. Aurreko urtean nola hori ikusten duzue ikasturte berri hau emanaldiei dagokienez? Egia da Izurritearen aurretik eta bereziki bertso eskolen egunak eta antolatzen genituen. Izurritarekin bertan bera garatu dire. Iaz ere ez genuen aukerarik eduki hori egiteko. Espero dugu aurten aukera hori edukiko dugula. Bertsolari hasi berri begira edo ez, badugu ere kabigorri eta ostegunetan batzen gara, azken ostegunetan ezaten gara lehenbiziko ostegunetan izaten zen. Lehenengo ostegunetan izaten zen, eta hor prioritatzen genuen bertso eskolako bat bidaltzea aukera edukitzeko ez, holtzan kantatzeko, bertsolari profesionalekin esango dugu, eta hori ere kendu digu Izurriteak eta hori, baino itzuliko delakoan. Bai, hor Irunabarreko kideak ari dire, ari gara aldela, Izurritak pentsatu uzten duenean edo pasa dugun hontan, hemendik gutxira pentsatzen dut hori ere martxan jartzeko aukera edukiko dugula eta orduan ere itzuliko gara jende aurreko emanaldietara, baina oraingoz egia da gure etxean eta peti komitean aritzen garela. Horixe da, bertsolaritza beti plazarekin lotutako zerbait izan da ez, herri guztiarekin partekatzekoa plazara itzultzen denean seinale ona izango da, ezta? Bai, hala, espero dugu, bai. Eta momentuko egoera ikusita, elkartaren barnean duzuen egoera ikusita, ez dakit esan dezakezuen eskualdean bertsolaritzaren etorkizuna bermatuta dagoela edo nolakoa da, zaletasun handiago bertsolaritzarekiko egun Irunen? Nik baietz esango nuke, hasteko jende kopurua ikusita klasean eta baita implikazioa ikusita ez, badaude, ez dut izenak emango, baina klasean badago jende bat, mendik gutxira,
prest egongo dena holtza batean kantatzeko, izan herriko jai batzuetan, izan Kabigorren esan bezala, edo izan deitzen den lekura, orduan, eta nik ere gazte bezala esan dezaket nire ustez, etorkizun pixka bada dagoela. Bai, espero dezagun, mentzatzaletasunak bada eta ez da gutxi. Baina, bueno, gero norbanakoari dagokio plazan kantatzeko aukera arakatzea edo beste maila batzutan aritzea. Guk Irunerorekin ere eta hitzarekin ere baditugu hilabeteroko bertso jarriak eta hori ere bertsolaritza modu bat bada. Eta oso osasuntsua dela iruditzen zait edo daukagun egoera. Honezkero, ezagik baina urte batzuk badire 19 sorta ontzen ditugunak urtean, behintzate gure elkartean edo gure inguruan, eta beste bertsolaritza mota bat bada ere. Honezkero igual plaza digitala gehiago badena kaleko plaza bera baino, baina, bai, oso, etorkizuna nik uste dut oraingoz bermatua dugula, ikusteko dago hemendik. 50 urtera igual gauzak desberdina dire, baina. Primero, bikote, esandako guztiarekin geldituko gara, mila esker egiten gatik. Eskerrik asko.